Gaurko bigarrengo platera. Zein da? Basatxerrixan panzeta prepauko deu, konfitauta, ravioli batzutan zagarrakin da itxorrakin, eta gero, zeakin, koliflorakin da patatakin dako, pure baten. Hori da, osagaiak esango izkizuet. Basatxerri irugilarra, Granny Smith zagarra, gurina, baratxuriak, estia, wonton orea, intxaurrak, azalorea eta patatak. Bueno, hasingo gea orduan. Hori da, Hanengo deu, basatxerri irugilarra. bai, Hori da. gehiago kenduingo jau, Galanta kostilla, zatila, arra, bai. Bai, Hamen altxarria ondila izango zen. Bertoko txarri arrai hauek. Bai, hori da. Hauek, gaine uste, ondoixe inguruen itxeituela hauek. Hori da. Badakizue, itziar, endoia, lastur, Bai, eta horietxek, ez da? Horiek osatzen duen. zer. Itziar, Zer ingurua, hori da. eta itxaspeta, Hori, lorrixa, dana, eta bai, No, badia. Ondila, terrenoz oso ondila. Eta be bat, eta danak. Hori da, danak. Zati eta aukerauko deu, Bai. mosteko, eta ingo deu, labien ingo deu. Zuzenian gorritu gabe, eta ez zaren, hola. Bai, honekin behar du labian denpora desentien behar du. Desentian. Itxeko, Erki ba, labia Hemen sartuko deu, Hori da. Batzui- Pixet hemen konfitatu egingo dezu, ez da? bai, baina gero sartuko deu laban, da berreta bat gradu, eta horrela, eta hiru bat orduo. Hori da, Beak zati erak- batekin nahiko, ez da? Hoxen zati hau hemen Bai, txen? hemen hortxen, kasulan bertan sartuko deu barrura, Kasulan bertan, eh? Bai. Vale, kasulan bertan sartuko du. Bai, porque tapauta nahi dut eta. Hori da. Jarbi batzu pixkat, Hori da, salda guzti, hoxen erditik ebakita. eta... Erki, martxan dakat, holaxe. Venga, barrura, orduan. Bai, Bai. hoxe. Hau ja sartu ingo dut. Hasiko gea, prepatzen puria. Hau listo orduan. Hori jartzen ingo deu. Hori, bai. Hoxen. Hau dakau itxeko pasta, zuritxu patata, zerez? Hori no, laguntzeko prest. Hori da, mitxe. Bestaletik hasiko geaz, zagarrana prepatzeko. Granny Smith zagarra, ez da? Granny Smith. Bai, hori da pixka eta asidua bezala da, Bai. eta gozuak elitzea. Mhm. Gio, gara kutxillo. Osa, garbituta hemen. Hori da. Hemen berotzen zer dakau? Hori da jugua, itxe deu, basatxerrintzako eta jugua itxe deu, bere zurrakin da itxe deu bat, saltza bat, eta zango deu... Ez urrakin da horrela, horiek iguala Bai. horrena labian gorritu ondo, Labian bestu. gorritu, Gorritu baino bai. gehiago ezaten askotan bestu. Erregabe baino bestu. Bestu, bai, hori da, erregabe behar du. Erregabe behar du izan. Noski. Erregabe behar du izan, porque Bai. erretz balimada ja guztuak, Gustuak ere gustua, bai, nola ez. ez da gabate Hori da. honika. Bai. Eta orduan itxea horrekin itxea tipula eta batzuxakin da, eta tipula batzuxea eta ardu ere bai. Bai. Hori erreduzitu, gobotatzago gura, berrez erreduzitu, hori lau eta Bai. liz horrela itxea, eta orduan Egun gelditzea. guztian zehar, salda hori martxan, ez da? Bai, egun bat, o inkluso bi Bide bai, ez da? bai. Hori da. Eta orduan gelditzea zu, zea bat. Iluna, konzentratua eta zaporetzua. Konzentrauta eta gusto Gusto harrakin, hori da. Arki ba. Amengo deu, zuritu ingo deu. Jo, hasieran esan dizuet, osagai bezala, guanton pasta, orea, Bai. hori da. Hauxe. Bintabatuta dakazu ez lehortzegatik pentsatzen, Hori da, ezta? hori da, hori Hori da. da. Eusket erakutziko dizuet, hori da. Fina da, Gaur egun hola etortzen dira. Abek txinatik etortzen dira, ez? Nik uste, jatorriz, behin izatez, guanton orea da txinatarra. Alda, Bai. ba, ez posible baita. Hori da. Baina euskal honen nitxeituen, baina, bueno, pasta Hori da. atzea bada, Fina da. Bai, fina da, eta goxua da gelitzea, Bai. bakio bitzekota eta ondo gelitzea. Hori da. Oso ondo gelitzea. Bai, hau, oinarri bezala eukitzen du gari irina, Bai, urpiskat, gatza, eta hola egiten da, orea da. Bai. Hau txinan asko erabiltzen du, aragilekin da hola bildu, bai. Eta gero zehauta. hori da, gero lauki txikilekin, bai. eta zuzenien adibidez, sopeta botatzen du, Bai. sopa berotu, Bai. eta hori da, bai. Bai. Bakit, noiz behiten janda, no? Bai.
Zagarra ingo du zati bastante txikixiak ingo itxeu, gero ez gelditzeko, raviolixean ez gelditzeko. Haundila, Bai. hor kabitzeatik ez da? Bai. Hori da. Garki. Baurruko egun batien ezagutu ginen, kataitzi pasta, gaur hau, bai duzue, hola nobedadiako gauza desberdinak itziarren, A ber, bueno, pixka dio laguntzeko bukaerak emateko zango du. Bai. Berez, ez da, izer berezitasun handikan ez dauka, zer ez, horrek. Baina, pixka lagundu itxeizu bukatzeko orduan plater bat. Hori da, baina nahi nizun ezan hor esan dut, zuek posgarrengo belaunaldia zehaztela, Bai. orduan, aktualidadiakin bat egin da, ez da? Bueno, Hori da. bai, hortan Eta modernizatuta zan, ez dela esango ginuke. Modernizauta ez dakit, danitza, baina bai, zaila hori berda, bai, hortan. Hori da. Baina basia betikoa da, Basia betiko alda. Basia betikoa da. Hori da, basatxerria adibidez, kasu honetan, eta horrekin beteko dugu. Bueno, hori betez, horrek lagunduko diogu estila, intxaurrak, eta esmitizagarrarekin. Hori da, eta Argi puriakin, bai, aparte da mia. Hori Bueno, hemen dingo deuna da guain, bai, pixkat saltea ingo deu, Zagarra. mantekila pixkatekin, bai, Eta- gurina pixkat urtu, buruin pixkatekin urtu, hori da, bai, eta zeakin intxorrakin, eta esti pixkate bai botako. hori da, argi da. Bai, zorra marima okendu, holexe, Hola neko. argi da. Intxaurrak zein berdia, txikitu baita ere? Hola. Ez, Bueno, hoxe. bai, kutxilokin pixkat. Pixka kutxibekin, ni txikituko. Bai, Hori da, launtzeko aldea? oso ondoi. Hori da. Holexen, argi. Aizu eta zuek, asteburuak dia fuertienak, naiz Bai. eta aste guztian bertan preparatzen egon, hortxean jardun aste guztian lanian, jaiegunak nola dituzu, Jaiegunak ukitze deu astiartia. Aste hartia, egun Asteartea, egun guztia, ezta? bai. Hori da. Eta gero gauetan eitxita ukitze deu, kenduta zapatu da hostiela. Hori da, Horiek irekiteko. Larun bat eta ostiral gaba, Bai, horiek Irekita. Irekita. hori da. Eta aste hartian, entzun da bezala, egun guztian, itxita. Claro, bai. Berezitasun bat badakazue, Zein? aste hartetan. Beti itxita, o arrazaletan zer gertatzen zazue batzutan. Bueno, vale. Dana hemen, dana kontatu horritugu. Bai, astelenak eta ere bai, Astiarte eta astelen askotan intierruak tokatzeia, Bai, eta herrin guk gelitzegea, zea pixkat bakarrikan bezala. Antxin Ele onduan da, bai. klaro, orduan, zabalutxe dugu hori... Zerbizio hori ematen duzu azken zerbizio hori finean, ez? Astiarretan, bai. Lanagatik gehiago da, karo, itziaren da hor zer gertatzen da, bildu egiten dira bai bazerreti datozenak, beste herritan, Bai, eta da, aukera zerbait hartzeko, negu gorra izaten da, Bai. komunea juteko, Jende dana asko da, eskertu ez? itxegu. Hori, eskartzen du, detail hori eukitzia, ez da? Bai, porque lehenu jute bale maia, leizao, Bai. igual ordu erdi lehenu edo, eta komuna, o epelien euteko. Bai, epelien euteko, eta hola. Tordon zuek nahi da jaioki, azte hartian, Bai, hori. tokatzen marin bada, hileta bat, taka, irekita, ez da? Toka utxezako bai, hori. Hori da. Eskertzekoa izango Danak genuke. eukitzeuk beste- Batzu pentsatuko du negozioa, ez kasu hontan eskertzeko lan bat, Hori da. Batzu behar. Listo? Pixka gehiago? Bai, Ah, bale. Arki ba. Barroa? bai. Venga ba. Hori da. Urdina, tanto adoixo, Ziarrenan autopistan pasatzen zenean gabez, Eliza Olkora behitu, eta han ikusten da gabez, baita ere iluminatuta, zea, dakazuen, nola da, zango ginuke, eskultura bat, Bai. zango ginuke, Amatasuna. amatasuna, adierazten duena, Bai, Oteizana. hori da, Oteizana, Jorge Oteizak egindakoa, eta, hola, fijatu ezkeo, hori gertzen da, haurdun daun emakume bada. Bai, ikustea, Hori da. tripen Oso izango aliz polita da, bezala. bai, hori da, haurdun dagoen emakumea. karo. Baita ikeu do, eleizon duan dut, orduan argixa jotze jo. Bai, oso ondo enfokatuta do, Ikustea zean ikustea. Hori da. Eleiz paetan ikustea, beak itxegoen erreinu. Hori da, begira. Esti pixkatu Kompleto, bota ingo jo. bai. Mentxe, herri guztiko kontuak izan ditugu, Bueno, aizu. Bai, ja. Hori. Hori.
Horrexe. Pixka fuerte jarriko eta ondo dikoa. Ondo igual. Ondo dikoa. Bai. Larki ba. Pixka lako jo gehiago. Hori da, eta bere alagatoz. Pixka karamelizatu da. Bai, pixka karamelizatu da, eta guain ingo Hori da. duna pasta guantonekin. Guanton. Ingo de Hori da, zite. Eta ravioliak egin, ez da? tarrabiolisek. Puntuz, Horrentzi. Eraki gabe. Arratzuia da, zu. Hombre, ez bikuste ba. Ez askarro, errez esaten da behiratzia, eta paio bilatzia berdan egiten nahi dena baino, ez da? Bueno, baita, Hori gertatzen da, hori baitara. gisa da, Hori da. Hori gisa, algo juna da. Kapele bat, txekiko dugu. Hola xen, abeira. Beste bat jarriko jugu, alo? Bai, bazpanen jarri da zu beste bat, Hala ba. hori da. Lasai, lasai. Hori da, bazpane, beste bat egin, eta bizartuko ditugu. Habek labian, pixka gorritu, ez da? Egin. Bai, pixka gorritua. Gorritu. Gau ja indado, Hori berez, da, baina bai, pasta claro. aire berau bat eman, Hori eta... da, hori da, hori da. Honek zagarrak ematen dion kasitasun puntori. Estiek ematen dion gozotasuna. Hori da. Eta intxaurrak zematen dio tekstura, zaporea. Dana, Dana. eta kreski kraskare bai, eta guztu agarrare bai, intxorra Hori da. nahi adibidez asko guze. Hori da, kontu zor, berriz gertu gabe. Jarki. Horrela. Bai. Ikusten duzu, bazpane, bi egin ditugu. Bai, Eta hau labea baita ere, ezta? labian sartuko dut, eta bero. Jarki ba. Bueno, hemen ingo dugu hain, puri ingo dugu, Hori da. patatakin, Patata, zubitu dut, egozita ekarri dezu zeuk, bai, eta gero azalorea ere ikusten dut egozita dagoela. baita ere, Hori da. gurin pixkate bai botako jau. Egozi, ura, Eta- hori jo eta gaz pixkat egin egozizu, ez da, azalorea. Bai, Hori, ura galtza, bai. eta listo. Eta patata baita ere, Baita ere berdin, eta salori ere. A ver, itxi eta martxan. a ver, motorra martxan garriko. Torre martxan. Hola, xe. Ba, listo, ez? Mendi behituta bai, bine Bai. Bai, gaina pixkat bakargen dugu hau, Hori, bai. A ver, karriko du, hartuko du pixkat, eta nahiko da. Bai. Nahi deuneako, nahiko da. Hori, arkia. A ver, hori gure pixkat dugu. Bestaletikan markauko deu, basetxa Guanateako zu, hori da. Bai, Bai, no... Kontu ze berua, listo. Habe, beste pixka ere utzi, hor. Hau jarriko deu a tope. A tope. Listo, Ondo. tope. Hori da. Hemen egin da konfitatu eta gero labian bukatu egiten baita ere, ezta? Eta gero labian bukatzea, bai, labien Hori da. konfitatzea. Hori da. Hau gainitxe deuna da, markau. Piskat azala hau eta biuna otea, Bai. Eta- Hori kostra bezala bihurtu, ezta? Hori da, Jarki ba. hori. Kosten nola nahi zen ikatzen pixkanaka. hori, Hori, hau atzea? hori ja, listo da. Bale, bale. Jarki ba. Hor nahu ja, bero zamar zeanian. Azala jarriko duzu, hortxen, zartegian Bai. kontra, ezta? Bale, ba. Honekin. Jarki. Hori hor markau ingoa. Markatu, karo, konfitatzen danean gelditzen da azala biuna, hori da, goxo, poliki-poliki Bai. tendalako, eta hori Eta dena. guen hartuko gogortasun bat hartuko Hori da. eta
bueno, goxu gelitzea, ez? Azal, Bai. txarrexen azala biuna baino ere, Bai, kurruskatuak egin goxua. katua goxu gelitzea. Hori, bai. Segitzen, Zanik gane pixka gaixo da. bai, Bai. hori da. Nahiko kolore badaka, Bai. Horra do, Listo. Indartzua da, Bai, Listo, no, eta gozu, zuzenien platera? Batera. Vale, jarri behar. Bueno, bestela hemen jarruket, horrela. Zea, Ni pentsatzen nuen guandik faltako zula, baina... Ravioliak, a ber, nola gozen? listo, kolorea hartu du, Bai, listo hori. Bai. Atea hori, Arke, eta jengo deu, puntu ze bero dago, ja en plata bingo. Arriba. Ojartu da hemen. Garriko zut, batekin nahiko. Bila garriko izko, ezta? Venga, bai. Bai. Hori da. Baina kontu zut. Listo. Jarriko dira. Krema pixkat, Bai. patata eta azal horiakin eginda. Motoren. Hori da. Eta, oan ja bukauko dugu bere juguakin. Hau da, ite dugu bere lehen esan dizutena. Bai, hori da. Eta horrekin. Txolagarria, begi aldetik handa dana. Jo nahi izanizko saltza gehiago, pentsatzen dut jarriko zula aparte. Bai, baina normalien neiko izatea, porque Neiko izaten bauka, da. bai. Bakoa. Ba, ikusten duzu, gaurko bigarrengo platera. Itxuraz, pinta honekoa. Azken ukituak izan eta berehala daztatuko dut. Oliba olioa eta baratxuri burua azal eta guzti berotu, bertara pasatxerri irugilar zatia gehitu eta labean sartu. Granny Smith zagarra zuritu eta zatitu, intxaurrak eta estia gehitu eta gurinetan salteatu. Untonorea bete, bildu, rabiolia egin eta laberatu. Gurina, patata egozia eta azalore egoziarekin krema egin. Labetik irugilar zatia atera eta zartagian gorritu. Rabioliak atera, labetik, osagai guztiak platereratu eta aurkeztu. Daztatzeko momentuan. Bai, Hori da, momentu ona. claro. Behetza baino behar. Hori da zatila, hemendik nola xin hartuko ez. Ze erraix zatitzen dan, Hori da, bai. Kurruskatu da, baita ere. Vale. Biuna dago, Maravilloso. Eta berra bioli hau. Hainbeste gauza. Zoragarria, bat, irugilarra, biuna, hori da. Eta gero, hemen dagoen gozo gazi hola zagarra eta zakine, ondo nabaritzen da. Estixare gustatzen behar, baina. Hori da, nahi gustatzen zat, bai. Gustatu. Eta gero horrek egiten du suabizatu, bai azaloreak eta Bai, dudik gabe. hori da. Ba, primerakoa, hau jateko berta gutia honena, ezta? Bai, claro, han badakazu. Eta noa jomor duen? Itziarra. Itziarra? Zalegia, bai. Hori da, webgunean nola zan? Zalegi.net, iru bikoitza, zalegi.net. Hori da. Eta momento batian, erakutzi nahi ditut larrozak. Pixka-pixkat, birian, simendu intzaskiu, bajatu. Bai, gaur baina, bero itxeu da. Hori da, baina tente torri dira, baina, Bai. bueno, eguna alako txia. Eta ezkerrak eman, Angeliri, zura amai, Bai. bertan dute jardina ikaragarria, ez? Haundila, lore mota asko, gaurko honetan larroza tokatu zaizkigu, eta esan baita ere, beraie jartzen dituztela apaintzeko bai ezkontzak, kartak, eta zeu ezaiatzen zazte, ez da? Bai. Fresko, Asko dauzkau da, lora pilo bat. Hori da. Eta astero, batzutan larrozak, eta bestetan, bestera bateko landariak eta loriak. Bueno, gaurkoatik bagoaz bihar, eta etzi oandikan hemen, magina kontu kontatzeko prest. Ondo izan, eta bihar arte.